abertzaleoi dagokigu nola lortu nahi dugun zehaztea. Bidea zein izango den zehaztea. Estrategia. Beraz, politika egiterakoan eta helburuak esartzerakoan, helburua bera bezain garrantzitsua edo garrantzitsuago da estrategia zehaztea. Nola heldu markatu ditugun helburu horietara. Garbi dago indarkeria ez dela bidea, baina garbi dago ere inposaketa ez dela bidea. Bidea eta bide bakarra politika egitea da. Bide bakarra borondateak gehitzen joatea da. Bide bakarra konbentzimenduaz lantzea eta gehitzen joatea, jendea erakartzen joatea da. Azken batean, abertzaletasunaren proiektua erakargarri egiten joatea garenok, abertzale garonoi bai, baina oraindik abertzale ez direnei, edo sektore berriak direnei, gazteei, etorkinei, hoiei guztiei erakargarri egin behar diegu gure proiektua, azken batean gehiengo zabalak biltzeko dugun helburu horretara heltzeko. Eta hori da eraginkorra den bide bakarra. Zilegia den bide bakarra eta eraginkorra den bide bakarra. Ez indarkeriarik, ez inposaketarik. Ez goitik bere egindako prozesurik, baizik eta betik gora egindakoa. Nafarroa bai izan da, Nafarroan gainbera zetorren abertzaletasunari buelta eman diona, hain justu, Nafarroan pentsatua, Nafar gizartea entzunda pentsatua eta Nafar gizarteari egindako eskaintza izan delako. Eta hori da egin behar duguna, ikasi behar dugu ondo egindako bidetik eta ikasi behar dugu ere egin ditugun hutsegitetatik. Ze Nafarroan Euskal Autonomia Erkidegotik pentsatutako proiektuak eraman zirenean beste urte batzutan lortu zen bakarra izan zen abertzaletasunak bera egitea. Kanpoko proiektua bezala ikusten zelako. Eta hori bera egin behar dugu benetan nahi baldin badugu abertzaleak gehitzen joatea Euskal Autonomia Erkidegoan ere. Horregaitik Aralarrek esaten du gure herri proiektua gauzatzeko hurrengo urratsa izan behar duela bi estatutu berri erabaki esparru bakoitzen. Hau da, Euskal Autonomia Erkidegorako estatutu berri bat erabakitzeko eskubidea jasoko duena eta Nafarroarako beste estatutu bat baita erabakitzeko eskubidea jasoko duena. Eta noski, bien artean harremana sendotzeko erakundetze bat izango duena eta bi herrialdeetak bi erabakitzeko eskubide eta bi erabakitzeko esparruetako jendeak nahiko balu bat egiteko aukera jasoko dituen estatutuak. Beste arazo larri bat langabezia, inork ez dabana normalian soluziorik ematen eta bai pegak jartzen edo esaten ingo dutela, baina ez da behitzen azkenian, orduan. Elgoibarren, esan dugun bezala, ondare naturalari eta makina erramentari bultzada bat eman eskero, ez dira sortuko bakarrikan langile berrizak. Sortuko dira postu berrizak, ideia berrizak eta merkatu berrizak. Orduan, garbi ikusten duguna da, ez badugu hezkuntzan inbertitzen eta benetan herriko gazte jendia apoiatzen, ez dugula lortuko etorkizuneko Elgoibar. Eta berdina etxe bizitzaki. Gaur egun etxe bizitza bat erostia ezinezkoa, gazte batek ezin du planteo momentu baten ere etxe bizitzara sartzia ere, eta guretzako beharrezkoa da herriko jendia herrixan bizitzea herrixara ikitzeko. Ez dugunen jendia ikasi, karreria maitxu eta Inglaterrara jutia enfermeritza lanetara edo Alemaniara jutia ingenieritza lanetara. Ezin da. Orduan, hemengo etorkizuna bermatu behar badugu, hemendik aldatu behar gauzak eta guk aldatu behar ditugu. Eta ez gera zain egon behar. Aralar, ezker abertzaleko alderdia izanik gai da desberdinekin adostasunak bilatzeko herritarrei erantzunak emateko. Baina ez adostasunak edozein modutara, ez. Eta ez adostasunagatik, ez. Printzipioetan eta helburuetan tinko badakigu zeintzu diren gure helburuak, gure printzipioak eta eskuzabaltasunez jokatuz akordioiek erdiesteko.